Ordaindu? Bai. Ni monitoria baino ez naz, Eta barrie ganera. Bai, baina nik euseketarri doaz, eta ondo inok ez duzte ordaindu. Bueno, ni bierko jaialde prestetan nau, ni ez deke bururik honetarako, Bueno, baina nonok erantzun barko dozte, ez da? Ez. Egunon? Egunon. Zelako movimentua dagoen hemen, ez da? Normala, Ai, nire hau kanpamentu hau, hainbeste gustaten jaz, nik hemen pasadodaz nire umetako oporrerik onenak. Zelako oroimenak. Barkatu, zuzara nire ordaindu berdoztezuna. Nik ordaindu, zuri, zer? Ez ikasuri, beti dau, bata batek zuze ordaindu bat dutxula. Eski, nik eusek ekarri eta ekarri nabil eta inok ez duzte ordainduten. Baina zer gauze? Letxugak, esnea, eta holan gauze gehiago bere bai. Eta banator diru eske eta inok ez duzte emoten. Baina, zer letxuga, zer dinozu? Ez ikasuri. Zu norzara, guraso guneriak da, Ni diputazioak bihardu nau. Haurek erabaki dire, nina zela hona etortzeko pertsonarik egokiena. Inspektorea. Niri gehiago gustatzen dut izatea ikuskatzailea. Baina zinen atzaldean etorteko. Ai, baina, hain gogo handi eukidot etortzeko aurreratu egin naz. Eta zer ikusi gure duzu? Instalazioak zelan funtzionaten dauen dana, eta zegoen deziotan dauzen. Zinoetan. Batez bere sukalde. Sukaldea. Janaria prestetan dauz. Bueno, orduen komunak eta dutxa? Garbitzen dauz. Orduen, logelak edo jantokia edo zer ikusian daba. Badakitz, kanpo futbola. Kanpo futbola ikutsiko da. Kanpo futbola? Bai, emetik, bai, utotu.
Bueno, a ber, gaur dekogu, hemen eiteko, klase berri ba, pasaren egunean egin genuen pizkatxo bat, gogoratzen dozue? Zelan zen abestia, gogoratzen dozue zelan zen? Zeri buruz joan zen, ez daki zer gordinflon edo, zelan zen? Un turista gordinflon, gogoratzen dozue danok? Bai, gogoratzen dozue? Zelan zen, a ber, konteu, zelan zen? Un turista gordinflon con su pantalón, el sol tostadito lo dejó insolación. Bueno, oso ondo, gogoratzen dozue orduen, ezta? Bueno, ba, orain egingo dugu, ondo. A ber, zu, etorri pizka bat onantza. Ze bestela zauz hor izkututa. Amen. Bai, hobeto, ezta? Begiratu horrerantza betu zen adien dela hor. Begiratu, bale? Venga, a ber. Hasiko gara? Venga. A un turista gordinflón con su mini pantalón. El sol, tostadito lo dejó. A un turista gordinflón con su mini pantalón. El sol, gordinflón, tostadito lo dejó. El sol, tostadito lo dejó. Oso ondo, orain badakigu oso ondo. Ba, orain tresnekin egingo dugu proba bat. Venga, tresnekin. Prest gaude? Bai. Nortzuk hasiko dira? Venga, ba, hasi. Un turista gordinflón con su mini pantalón. El sol, un tostadito lo dejó. Vale, orain zailena. Ja azkena izango da, bale? Orain ez dugu ezer esango, barrutik esango dugu. Bakarrik tresnak entzungo dira, bale? Venga, bat eta bi. Andereño que esan dite, ni naizela arduraduna. Bai? Dena, zeriko gara hemen. Torri, denak ona. Torri nirekin. Torri. Torri, zeri, nirekin. Nirekin, zeri. Torri, eman eskua. Torri eta zeri. Torri, hemen zeriko gara denak. Alantzadi, denak zeri. Torri. Ai, orain, monitoriak etorriko dira. Etorri, urbildu honen
Seri hemen. Seri hemen denak. Torri. Seri. Seri mai. Epa, torri mai. Torri, zurekin. Orain, etorriko dira monitoriak eta egingo dute ikuskizuna, bai? Denak adi. Epa, ai. Beti bardin. Ja. Zu zaitezi, Ja. Hartu honek geuzen, eta... Bueno, ikeran bat gelditzu, Bai. Homi engantzen bar dugu hoin. Bai. Hortezke. Bai, tranqui. Ikusi aldo zuertik, eskinak. Bai. Ondo dugu danza zueka? Venga,